Fernando Zazpigarrena 1833an hil zenean, Isabel Bigarrena errege orde izendatu zuten, baina bere anaia Carlos Maria Isidroren jarraitzaileek ez zuten onartu. Horrela hasi zen lehen karlistada. Dinastia gatazkez gain, gatazkak absolutismoaren eta liberalismoaren arteko talka islatzen zuen. Liberalek legeak bateratu eta Nafarroa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foruak ezabatu nahi zituzten. Karlistek babes handia izan zuten landa eremuko biztanleen artean. Zerga eskubideak eta zerbitzu militarren salbuespena arriskuan ikusten baitzituzten. Altxamendua ez zen finkatu, Tomas Zumalakarregi 1833ko azaroan buruzagi militar izendatu eta matxinada Arabara, Bizkaiara, Gipuzkoara, Nafarrora eta Errioxara zabaldu zuen arte. Carlosek nazioarteko laguntza eta finantzaketa lortzeko portu bat kontrolatu behar zuen. Horregatik, 1835ko ekainean, Zumalakarregik Bilbo setiatu zuen, euskal ekonomiaren funtsezko hiria eta liberalen gotorlekua. Baina setioak arazoak izan zituen bertako erresistentziagatik eta karlisten prestaketa faltagatik. Ekainaren 24an, Zumalakarregi zauritu eta hil egin zen, karlisten aldeko borroka ahulduz. Lehen karlistada Maroto eta Esparteroren arteko Bergarako besarkadarekin amaitu zen 1839an. Bertan, Euskal Foruak berrestea adostu zen, nahiz eta monarkiaren batasun konstituzionalari lotuta egon. Hala ere, karlisten zati batek ez zuen hitzarmena onartu eta tentsioa hamarkada askotan zehar mantendu zen.